bideoetan engo ditut polinomioen arteko eraiketa batzuk. Hasteko monomio bat eta polinomio baten arteko biderkadura. Eta biderkagita egin ondoren zehaztuko dugu biderkadura, hau da, emaitzaren maila zein da. Bueno, 80. orrialdeko 3. ariketak egingo ditu. Lehenengoa da 2x bidertuta bider x karratu gehi 3x ken bat. Bueno, gogoratu, bidertzeko bidertu behar ditugula monomioa barruan dauden monomio guztiekin. Orduan, jongo gara bidertzen, 2x bider x karratu, gogoratu bidertzeko monomio bi, bidertzen direla berengo koefizienteak, zenbakiak, eta gero letra asko zatia bidertzen da. Orduan, 2x bider x karratu, izango da 2x berriru. 2x bider 3x, 2 bider 6, x karratu. Eta 2x bider minus bat, ken 2x. Bere maila, gogoratu, polinomio baten maila dala letazko zatiaren edo monomio bakoitzaren hor barruan dauzen monomioen arteko mailarik altuena. Kasu honetan berretzarik altuena daukena da 3, beraz bere maila 3 da. B da 2x karratu, bidertzea bider 3x karratu, ken 4x gehi 6. Errepikatzen dugu prozesua. 2x karratu, bider 3x karratu, da 2 bider 6, eta x karratu bider x karratu, x ber lau. 2x karratu bider minus 4x, minus 2 bider lau minus 8, x karratu bider x, x berriru. Eta 2x karratu bider 6, 6 bider 2 amabi, gehi amabi, x karratu. Maila, lau. Vale? C. Minus b, bider minus 3x berriru, ge ken x parkatu. Zera botako, ken x. Orduan, bidertzerakoan, minus b bider minus 3x berriru, minus bider minus plus, 6x berriru. Eta minus b bider x, ken 2x. Eta kasu honetan, maila 3. D. Bost bider x karratu gehi x ken bat. Bost bider x karratu, bost x karratu, bost bider x gehi bost x, eta bost bider minus bat ken bost. Eta kasu honetan, honen maila bi. Gogoratu bat dala berritzererik altuena. Bueno, ez ezagun bakarreko polinomioetan, minus 6x ber bost, bider 2x karratu, ken 3x, ken bat, berriru. Minus 6x ber bost, bider 2x ber bi, minus 6 bider mi, minus 14, x ber bost, bider x ber bi, x ber 6. Batzen direlako berritzaileak. Minus 6x ber bost, bider minus 3x, minus bider minus gehi, gehi hogeta bat, x ber bost bider x, x ber 6. Eta minus 6x ber bost bider minus bat, eta gehi 6x ber bost. Eta kosontan, maila izango da 6. F. Minus 6x bider 2x berriru, ken 3x karratu, gehi x. Berriro prozeso bardina. Minus 6x bider 2x berriru, minus 6 bider bi, minus 14, x bider x berriru, x ber lau. Minus 6x bider minus 3x karratu, minus bider minus plus, gehi hogeta bat, x bider x karratu, x berriru. Eta minus 6x bider x, minus 6 x karratu. Eta maila da lau. G. Lau x karratu, bidertuta bider, 3 ken bost x gehi x berriru. Berdin. Berriro, lau x karratu bider 3,
lau bider hiru amabi, amabi x karratu. Lau x karratu bider minus bost x, lau bider minus bost, minus hogei, x karratu bider x, x berriru. Eta lau x karratu bider x berriru, gehi lau x ber bost. Maia, kasu honetan, bost. H, sortzi x karratu bider x karratu gehi iru. Berdin, sortzi x karratu bider x karratu, sortzi x ber lau. Eta sortzi x karratu bider iru, sortzi bider hogeta lau x karratu. Maia, kasu honetan, lau. I, minus x berriru, bider minus iru x gehi bi x karratu. Minus x berriru, bider minus iru x, da, minus bider minus gehi, eta x berriru bider x, x ber lau. Eraz, iru x ber lau. Eta minus x berriru bider bi x ber bi, da, minus bi x ber bost. Maia, bost. Eta azkena, minus lau x bidertu. X gehi iru x dana berbi, ken bi. Erarik honetan, gogoratu, eraiketak egiterakoan, orden konkretu bat jarretu behar dugula. Lehenengo parentesi barruan dauden eraiketak egin beharko genituen, eta gero, kanpoan dagoen, edo parentesiak kenduta, edo parentesiarekin amaituta, kanpoko biderkaketak edo kanpoko eraiketak egiten dira. Beraz, kasu honetan, egin behar dugun lehenengo gauza da, iru x hori berbi egin. Minus lau x, bider x, gehi, iru x dana berbi, da, iru berbi eta x berbi da, behatzi x berbi, ken bi. Eta orain, azten gara bidertzen. Minus lau x, bider x, ba, minus lau x karratu. Minus lau x, bider bederatzi x karratu, minus lau bider bederatzi, ken hogeta masei, x bider x karratu, x berriru. Eta minus lau x, bider minus bi, da, gehi sortzi x. Bai? Beraz, maia, kasu honetan, iru. Vale.